legealdi berri hau baliatu behar dela ETBek hain beharrezkoa duen bere ereduaren inguruko hausnarketa estrategikoari ekiteko. Uste dugu legealdi honetan ezin dela gertatu, aurreko legealdian gertatutakoa, alegia EITB berri emaile izatetik, berri sortzaile izatera pasatu izana, alderdi guztiak horren ingurumarian aritu izana eta inolako alternatibarik planteatu ez izana. Uste dugu EITBek eskatzen duela hausnarketa sakon bat, eraldaketa sakon bat, eta bizka bat horren inguruko proposamen bat aurkeztera baino ez gatoz. 2022 jomuga bezala kokatuta, non EITBek 40 urte beteko duen, uste dugu legealdi hau baliatu eta 2022an EITB berri batekin aurkitzeko plangintza bati ekin behar diogula. Uste dugulako, orain dela 40 urteko telebista horrek, telebista hori arautzen duen, telebista irrati telebista arautzen duen legea bera ere, jada gaur egungo realitateak eta gizarteak izan duen bilakaerak erabat gainditu egin duena.